COP28ko presidenteak esan du ez dagoela evidentziarik erregai fosilak baztertu behar direla baieztatzeko. Haserrea eragin dute Arabiar Emirerri Batuetako industria ministro eta COP28 goi bilerako presidentearen adierazpenek. Izan ere, esan du ez dagoela froga zientifikorik esateko erregai fosilen erabilera gutxitzeak garapen jasangarria bermatuko duenik, eta hori egiteak mundua kobazuloetara itzularaziko lukeela. Hitzok azaroaren 21 esan zituen herrialdeko ADNOC petrolio konpainiako burua ere badenak goi bilera hasi baino lehen klima larrialdirako Nazio Batuen erakundeko ordezkari berezi izandako Mary Robinsonek egindako galdera bati erantzunez. Gabon EH baiko 101 kide biltzar nagusian bildu ziren joan den larun batean Azparnen 2026ra bitarteko bide orria marrazteko helburuarekin. Ipar Euskal Herriaren instituzio bilakaera bultzatzea jarri zuten lehentasun gisa eta ondoko urteetan izango diren hauteskundeetarako irizpideak ere finkatu zituzten. Azkenean bai, fortuna handien gaineko elkartasun zerga aplikatu egingo da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Elkarrekin Podemosek EAJarekin eta PSrekin akordioa lortu ostean. Gaur aurkeztu du koalizio moreak akordioa eta adierazi du tasarik handiena ordaintzeko behar den ondarea 16 milioi eurotik 14,5 milioi eurora jaistea lortu dutela. David Soto Podemosen antolakuntza idazkariak adierazi du koalizio moreak are zerga handiagoa ezarri nahi zuela, baina akordiorik gabe zerga ez zela aplikatuko Araban eta Gipuzkoan. Udaz geroztik moteldu eginda euskal ekonomia, baina ez lan merkatuari kalte egiteko adina. Ego Euskal Herrian urrian gora egin zuen langabeziaren kurbak, baina azaroan beheranzko joera hartu du berriz ere. SEPE Espainiako enplegu zerbitzu publikoaren arabera, hilaren amaieran 138.312 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Lanbideren eta Lansareren bulegoetan, aurreko hilabetetan baino 1.353 gutxiago eta iaz baino 3.891 gutxiago. Langabezia tasa orduan 9,9,83ra jaitsi da. Nazioartean, Sumatra uharteko Marapi sumendiak erupzio bortitza izan du asteburuan eta horren ondorioz 11 mendizale hil dira eta beste 12 desagerturik daude. Hildako guztiak indonesiarrak dira. Israelgo armadak Gaza hegoaldera zabaldu du lehorreko ofentsiba. Israelgo armadak jakinarazi du iaia amaitu duela Gaza iparraldeko operazio militarra. Zerrendan 800 palestinar inguru hil dituzte larunbatetik hona aireko erasoetan. Euskararen eta Nafarroaren eguna izan zen atzokoa eta kontraezinak dira Euskal Herri osoko hiri-herri eta auzoetan antolatutako ekitaldiak. Aiara Deurreta. Euskararen eguna eta Nafarroaren eguna izan zen atzokoa, eta data esanguratsu horretan, hainbat adierazpen zabaldu ohi dira. Hala, testuinguru horretan, Lakuak ekitaldia egin zuen atzokoan Donostian, eta kultura eta hizkuntza politika sailak martxan duen gaitu kanpainan jarri zuen fokua.
Eremu digitalean euskaren presentzia areagotzeko asmoz, batu ditzagun gure ahotsak lelopean euskal hiztunei gaitu.eus atarian beren ahotsak grabatzeko eskatu diete. Bestelakoan, euskarak bost egoera juridiko ezberdin izateak normalizazioari trabak egiten dizkiola adirazi zuten EH Bilduk eta EH Baik batera plazaratu zuten manifestuan, eta Elkarrekin Podemosek ere adierazpenak eman zituen eta euskara doan ikasteko aukera aldarrikatu zuen, baita Sumarrek ere. Eta herri mugimenduek ere adierazpenak eman zituzten, esate baterako Gazte Euskaltzaleen sareak euskara aurrera eraman behar dela adierazi du. Euskararen egunean Iñigo Urkullu lehendakariak egin ditu Jaurlaritzaren bozeramaile lanak Tabakaleran. Entzun dezagun. Erronka berriak ditugu. Mundu berria dator, eta gure herriak bere tokia aurkitu nahi du mundu berri horretan. Koldo Mitxelenak esan zuen bezala, euskerak ere bere tokia behar du. Toki nahikoa, beste hizkuntzen artean, bizi dadin eta aurrera egin dezan. Aurtengo euskararen nazioarteko egunak mundu berri bati begira paratu gaitu, mundu digitalari begira alegia. Erronka berria da, bizi dugun garaiari dagokiona. Horretan ari gara, eta erronka berri horretan ere aurrera goaz. Datozen urteetan, herritarrak batzea eta sinergiak sortzea du helburu gure eskuk. Batzar orokorra egin du plataformak larunbat honetan Gasteizen eta datozen urteetarako urratsak eta ekimenak zehaztu ditu. Datozen hilabetetan hainbat ekimen jarriko ditugu martxan. Lehenak, herriz herri, Euskal Herria aktibatu eta egiturazko ekimen bat martxan jartzea du helburu. Motorrak berotzen joango gara pixkanaka. Horrela, tokian tokiko ezaugarria kontutan hartuta, Euskal Herria erakutsiko dugu. Jarraian, etorriko denaren bidez, lurraldetasuna lantzea izango da gure helburu nagusia. Gure herria, 7 probintziak osatutako herri bat garela argi adieraziko dugu. Gizarte ekimeneko ikastetxeetan sindikatuen egun bat ordezkarik hitzarmena berritzea eskatu dute gaur Bilbon. Sindikatuok birritan bilera eskatu ondoren, hezkuntza sailak adierazi du bilera egiteko prest dagoela azkenik. Itundutako eskolek dituzten finantzaketa iturrien gaineko gardentasuna kontrolatzeko ardurarekin batera, langileon lanbaldintza egokiak bermatzeko ardura berea ere bada. Hala adieraziko diogu eman diguten bileran, horrela sindikatuok eta gatazka bideratzeko esku har dezala eskatu. Gabon guztioi, 8:30 pasata heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Behin lerroburuak aipatuta eguneko argazkiari ekingo diogu. Kontraesana da batzuen iritziz eta aukera beste batzuen ustez. Baina argi dago, inoiz baino errezelo gehiago piztu duela aurten koparen egoitza denak. Klima krisiari buruzko Nazio Batuen Erakundearen goi bilera Arabiar Emirerri Batuetan eginda munduko petrolio eta gas ekoizlerik handienetariko batean. Eta justu bi erregai horiek dira ikatzarekin batera lurraren berotzaren kausa nagusia. Hainbat elkarte ekologistak eskatuta daude Arabiar Emirerri Batuek erregai fosilen erabilera baztertzeko konpromisoak oztopatuko ote dituen antolatzaile roletik. Osasuna ekintza klimatikoaren erdigunean jartzen duen adierazpena sinatu dute beste aldetik 123 herrialdek COP28ko goi bileran, eta Arabiar Emirerri Batuetako Industria Ministro Sultan Al-Jaberren hitzak gailendu dira. Ministroaren arabera, erregai fosilak murrizteak ez du bermatuko garapen jasangarria mundua kobazulotara itzularazi nahi ez bada bederen. COP28ko presidenteak polemika berria piztu du, zientziak erregai fosilen amaieraren beharra seinalatu izana ukatzen du.
Goi bilerasi baino egun batzuk lehenago Sultan Al-Jaberrek Arabiar Emirerri Batuetako industria ministro eta COP28ko presidenteak adierazi zuen ez dagoela inolako zientziarik petrolioa, gasa eta ikatza pixkanaka ezabatzeak Parisko akordioaren helburu handinahien lortza albidetuko duenik. Ministroa izateaz gain ADNOK bere herrialdeko petrolio eta gas enpresa nazionaleko kontseilari delegatua da. Bada igande honetan bere adierazpen batzu filtratu dira, azaroaren 21koak, COP28 abiatu baino 9 egun lehenagokoak, non argudio lerrome batetik irristatzen den negazionismo klimatikoaren amildegiraino. Izan ere berotze globalaren okerrena saiesteko erregai fosilak pixkanaka ezabatu behar dira bermatzen duen zientziarik ez dagoela dio. Finean, erregai fosilei amaiera eman behar izatea da neurri hande batean COP28ko eztabaiden ardatza, nonia berren naziotako ordezkariek parte hartzen duten. Eta Al-Jaberrek testuinguru horretan esan du hitzez ez naiz inola ere eztabaida alarmistara batzen, ez dago zientziarik ez da eszenatokirik ere erregai fosilak pixkanaka ezabatzeak temperatura globala 1,5 gradu zentigradura iristea ahalbidetuko duenik. And there is no science out there or no scenario out there that says that the phase out of fossil fuel is what's going to achieve 1.5. 1.5 is my North Star. Baina Parisko akordioa betetzeko erregai fosilak murrizteko beharraren babes zientifiko zabala dago. Akordio horren helburua temperaturaren igoera 1,5 gradu eta 2 graduen artean geratzen da. Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusi Antonio Guterresek berak argi utzi zuen COP28aren irekieran eskaini zuen hitzaldian zein bide jarraitu behar den. 1,5 graduko muga erregai fosil guztiak erretzari uzten badiogu bakarri da posible esan zuen. Nazioartetik Euskal Herrira goaz bueltan, Euskal Herriko mugimendu feministaren aldarriek kaleak hartu zituzten, azaroaren 30ean mobilizazio oso jendetsuak eginda. Zaintza larrialdian dagoela salatu zuten eta gaia sakon jorratuko duen sektore arteko mahai bat sortzeko eskatu zieten erakundei. Greba feminista orokorra mugarri izan da, zainketa sistema publiko eta komunitariorako urrats sendoa emanez. Orain akordio sozialak jasotzen dituen aldarrikapenak lurreratu egin behar dira eta pilota erakunden teilatuan dagoela adierazi du mugimendu feministak. Euskal Herriak historia egin du lehen aldiz greba feminista orokorra egitean. Dozenaka mila lagun mobilizatu ziren eta hilaren 30aren ondoren lortu izanaren sentsazioa adierazi du Helene Lopetegi mugimendu feministako kideak. Lehenengo aldia da Euskal Herrian greba feminista orokorra egiten dela eta labeko feminismoaren arduradun den Maili Isazirentzat oso sentsazio politak utzi ditu grebak. Sindikatutik ilusio bereziz jarraitu dutela adierazi dute naiz eta zenbait aldaketetara egokitu behar izan duten. Mugimendu feministak eta sindikatuek egindako lanari esker sektore guztietan pedagogia azalduz eta eginez erresistentziak gutxiago izan dira. Oposizioak hala ikusten ez duen arren Lopetegik azpimarratu du argi ikusi dela zainketen gaia greba orokorra egiteko modukoa dela. Bada zaintzaz gabiltzala, zaintza araba menpekotasun egoeran dauden pertsona eta haien familiei laguntza emateko asmoa duen elkartea da. Adi. Pandemia garaian, egoitzen erabiltzaileen hainbat senidek biltzen hasi ziren, erresidentzietako egoerarekin kezkatuta. Ikusitako arazoak eta gabeziak amankomunean jarri eta gero, hauei aurre egiteko zaintza araba elkartea sortzea erabaki dute. Nahi dugu gida bat egitea senidei laguntzeko, ze adibidez, zudeko zu pertsona dependiente bat, eta danok egin dugu ibilbide berdine. Etxean hasten zara seniden artean zaintzen, gero pertsona bat topatzen duzu, eta gero ja hori ezin da. Ikusi dugun defizientziak eta hori, nahi dugu instituzioen aurrean aurkeztea, esateko hori modelo hau ez duela balio, argi dau, eta berai esaltzen ari direna etxean bai hori ezin dela.
Arabako erresidentzien ereduarekin kritikoak dira. Sistemaren privatizazioarekin langileen lan baldintzak eta erabiltzaileen bizi baldintzak okertu egin direla baieztatzen dute. Privatizatuta da, ikusten duzu Araban 3-4 residentzia dago publika. Claro, gero, entzuten diozu diputatuei esatie, egingo dugu ez dakizen bat plaza publika, ez da egile. Dira konzertadak. Plazak bai dira publikak, baina gestioa da pribada. Bai, hor daudenak, bai, diputazioaren presioarekin eta hori, baina gestioa da pribada. Ez dute egiten bakarrik zaintza lana, baizik eta garbiketa, arropa garbitu, armarioetan banan, dana, egiten dute dana. Orduan ezin dute, lan balditza dira oso txarrak eta gero, langileak beldurra ekote hori salatzeko. Gehiena dira emakumeak eta gehiena dira mujeres migradas. Eta, klaro, bere egoera soziala da oso txarra eta, klaro, hori zeo esaten badute eta hori badakite hurrengo egunean kalean daudela. Motivazioa behar dute, baina ezin dute, mon? Klaro, zu 20 pertsona badekozu eta 2 langile badauz, eta eman behar diozu janarie, arropak ipini, dutxak egin, eta hori ez dekote denborarik beraie motibatzeko ipintzen diete telebista, eta hor dauz, hori, behiratzen hormari, ez dekote kapazitaterik hori ikusteko, eta langileak ez dekote denbora behar duen laguntza emoteko. Etxean zaintza jasotzen dutenen egoera ere txarra dela salatzen dute. Erakundeek iragarritako laguntza nahikoa ez dela azpimarratuz. Aurkezpenak egin dutenean ematen dute, hau da alarrepera, baina egunez egon behar da olako pertsonekin eta ikusi behar da hori ez dela nahikoa eta gehiago behar dutela. Eta bai, gu ados gauz, alden gehiena etxean egoti, hori bai, deno nahi dugu, baina egoera honean. Gauza korrela, Arabako erresidentzia pribatuetako langileek egindako grebekin bat egin dute. Aldundiari zein sektorearen patronalei negoziazioa desblokeatzea eskatu diete, langileekin batera egindako testu baten bitartez. Haien moduan, zaintza sistema publikoa izan behar dela aldarrikatzen dute. Zaintza publika izan behar da. Bai erresidentzietan, bai etxeetan, hori pausu bat. Ze langileen egoera asko sobea izango da, orduan bere lana asko sobeto egingo dute. Erresidentzietako langileen borrokarekin ez ezik, mugimendu feministak deitutako greba orokorrarekin bat egin dute ere, zaintzak erdigunean jartzeko deia zabalduz. Oso importantea da kalera ateratzea, zaintza hor dagoela, zaintza laguntza behar dela, eta ez bakarri emakumeen laguntza. Gizarteari nik eskatuko nioke hau denon arazoa dela, gaur ez badeko gutxien bihar eukiko dugula, eta denon artean aldugula aldatu. Zaintza Araba lurraldean erreferentea izateko sortu da. Langile, erabiltzaile, senide, erakunde publiko eta beste hainbat eragileekin elkarlanean zaintzen sektorea hobetzeko asmoarekin. Gizon bati 4 urteko kartzela zigorra ezarri diote. 13 urteko adingabe bati sexu eraso bat egiteagatik. Donostia eta Tolosa artean egindako autobidaia batean izan zen erasoa. Akusatuak aitortu egin du gertatutakoa. Kartzela zigorraz harago erasotzaileak 10.000 euro ordaindu beharko dizkio biktimari eta ezin izango da harekin harremanetan jarri 10 urtez. Gainera, kartzelatik ateratzen denean, zaintzapean aske egon beharko du 9 urtez. Aurtengo abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunean Eusko Jaurlaritzak mundu digitalari begiratu dio. Koldo Mitxelenak esan zuen bezala, euskerak ere bere tokia behar du. Toki nahikoa, beste hizkuntzen artean bizi dadin eta aurrera egin dezan. Aurtengo Euskararen nazioarteko egunak mundu berri bati begira paratu gaitu, mundu digitalari begira alegia. Erronka berria da, bizi dugun garaiari dagokiona. Horretan ari gara, eta erronka berri horretan ere aurrera goaz.
Geroari esango diogu euskalduna garela, euskaraz bizi nahi dugula eta gure herria euskalduntzen jarraituko dugula. Jalgi adi plazara. Egin dezagun jauzia. Euskararen ezagutza ziurtatzeko derrigortasun soiletik, euskara ikasteko eta jakiteko eskubide unibertsalera. Eskolan, lagunekin, kirolean, lanean eta ostalaritzan eta merkataritzan ere bai. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak 4. urtez jarraian martxan jarri du eskatu eskaini euskaraz kanpaina merkataritzan eta ostalaritzan euskararen erabilera sustatu eta erabiltzeak sentsibilizatzeko. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak eskatu eskaini euskaraz kanpainaren 4. edizioa aurkeztu du. Ostalaritzan zein merkataritzan euskararen erabilera sustatzeko eta sentsibilizatzeko helburuarekin. Bezeroak zein ostalari eta merkatariak dira kanpaina honen helburu. Helburu bikoitza dakargu Mariak esan bezala. Batetik, herritarrak, arabarrak aktibatzea, erosi eta kontsumitzeko orduan euskara ere erabil dezaten. Eta bestetik, denda eta ostalaritzako profesionalei gonbidapena luzatzea eta bultzada bat ematea gerturatzen zaizkien erosle eta bezeroei euskaraz keinu bat egin diezaieten. Aurtengo kanpainia, Eusko Jaurlaritzak Nafarroaren gobernuarekin eta euskararen erakunde publikoarekin batera sortutako marka berriarekin batera hasiko da. Euskaraz // deiturikoa. Honen helburua, estres linguistikorik gabe euskaraz mintzatzeko espazioak identifikatzea da. Euskararen aldeko ekintzei begira, ona albistea, Euskaraldiaren edizio berria izango dugu datorren urtean. Gurasobi, gaztelera frantzez, nire erabakita, nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agurraita eta ama ondo bizi bitez. Euskararen egunaz gain Nafarren eguna izan zen atzokoa eta Nafarren biltzarra ospatu zuten Gamazadaren 150. urteurrena oroituz. Gamazadaren urteurrena dakigunik guk ez pentsa Nafarroaren historiotan sarri digute ezetza oraini gure eskura bai ez baita behar den buru jabetza lanean segi beharko dugu bete dakiguna betza bete dakiguna metza. Hezkuntzara goaz, gizarte ekimeneko langileen sindikatuen 100 ordezkarik hitzarmena berritzea eskatu dute Bilbon. Las Teilas Comisiones Obreras Lab eta UGT sindikatuen 100 ordezkari inguru batu dira hainbat ikastetxe zinguratuta dagoen Bilboko Bizkaia plazan patronalei arduraz jokatzeko eta hitzarmena berritzea ahalbidetuko
duten eduki eta proposamenak egiteko eskatzeko. Gizarte ekimeneko langileek greba ziklo berria abiatuko dute abenduaren 11-tik 15-era. Negoziazio maila azaroren 27an bildu zen, patronalek deituta. Hala irakasleen ordezkariek uhartarazi dutenez, patronalek ez zuten proposamenik eraman. Etzen izan inolako proposamenik edo inolako edukirik, baizik eta planteamendu bat urtarrilaren 15. Biltzeko berriro, eta aldarrikatzen ari garen edukietako batzuei bakarrik heltzeko aukerarekin, ezta? Ikasturtea hasi zenetik, birritan eskatu dizkiote Jaurlaritzako hezkuntza sailari bilerak eta bigarrenean lakoak onartu du. Hala, abenduaren 5ean batzartuko dira. Izan ere, sindikatuen esanetan Gasteizko gobernuak badu erantzunkizunik gatazkan. Hau da, hezkuntza sailak badu hezkuntza sistema osoan ardura bat, hezkuntza sailak eskola hauei bideratzen dien finantzaketan, finantzaketa hori gardena dela kontrolatzeko bete beharra dauka, eta aldi berean eskola hauetan lan egiten duten langileen lan baldintzak egokiak direla bermatzeko ardura ere badauka. Hala, lan gatazkan parte hartzea aktiboa exigitu diote Jaurlaritzari. Dagoeneko 4 greba egun egin dituzte eta datorren asterako beste 5 deitu dituzte. Eta hitzarmena berritu ezean, urtarrilean protestak areagotuko dituztela iragarri dute. Abenduan ditugun 5 greba egunen ondoren, ez baldin badago edukirik eta ez baldin badago proposamenik eta ez bada posible adostasun batera iristea, urtarrilean greba dinamika intensifikatu egin beharko dugula eta indartze batera joan beharko dugula. Dubain egiten ari diren goi bilkuraren harira nazioartea mobilizatzera deitu du klima larrialdirako aliantzak eta horren barruan egin dute protesta Bilbon. 20 kolektibo batu dira elkarretaratzean, besteak beste, Sukarroria, Fridays for Future, Ekologistak Martxan, Extinction Rebellion, Greenpeace eta Jauzi Ekosoziala, talde ekologistak, Lab, LSK eta Steilas sindikatuak eta mugarik gabe eta ongietorri errefuxiatuak eragileak. Klima krisiaren auzian aurrekaririk gabeko eraldaketa bat behar dela uste dute eta horretarako bideratutako neurriak eta politikak eskatu dituzte. Zumarragan plastikoa kudeatzeko egitasmoa bertan bera gelditu den argitzeko eskatu dio Uz eta Bizik Zumarragako udalari. Plastikoa kudeatzeko Zumarragan egitera zihoazen instalazioa Plastic Energy baliteke azkenean ez egitea. Espre lurren jabetzakoa den Urretxu Zumarragako Arcelorrenak ziren lurretan hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa adierazi zuen Plastic Energy enpresak duela hilabete batzuk. Gipuzkoako Foru Aldundiak 4 milioi euro eman zizkion Zumarragari plastikoaren ekonomia zirkularraren berrikuntza polo deituriko bultzatu eta abiarazteko. Baina egunotan bolo-bolo dabil ea ez oteen bertan bera geldituko egitasmoa. Izan ere Urretxu Zumarraga bizi plataforma ekologistak adierazi du Gipuzkoako Foru Aldundiko iturriez ofizialetatik jakinarazi zaiela Euskadi Advanced Recycling SL enpresak Plastic Energy multinazionalaren filialak uko egin diola Aldundiak proiektua garatzeko emandako 4 milioiko diru laguntzari eta beraz erraustegia Zumarragan erekitzeko asmoan atzera egin duela. Diru hori jaso ahal izateko obrekin hasi ziren joan den urria amaitu baino lehen, baina ez da hala izan. Urretxu Zumarraga Bizik dio 2021 proiektua publiko egin zenetik etengabe atzeratzen joan dela. Horren inguruko adierazpenik ez egin eta beraz plataformak udalari eskatu dio gardentasunez joka dezala eta lehen bailen argitu dezala zein fasetan dagoen proiektu hau, azpimarratuz mehatxu larria izan daitekela herritarren osasunerako. Eta era berean eskatu dio hainbat iturrik baieztatu duten bezala, argitu dezala ea bertan bera utzi duten ala ez plastikoa kudeatzeko egitasmo hau. Gogoratu behar da instalazio hau Urretxu eta Zumarraga herrien erdien kokatu nahi dela, eta 2030an plastikozko ontzien birziklatzea 155era igotza dutela helburu. Proiektu hau plastikoen birziklatze kimikoan oinarrituta dago. Instalazio horrek balorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak erre eta beste substantzia batzuetan bihurtzen ditu.
Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errausketa prozesutzat hartzen dutela pirolisia. Hori ala ez litzateke birziklatze prozesua. Urdaibaiko biosferara begira, Guggenheim Urdaibai egitasmoa eskualdearen suspertze ekonomikorako ezinbestekotzat jo izan dute behin eta berriro EAJ alderdiko kideek. Eta orain, Espainiako gobernuak kendu egin du Urdaibaiko Guggenheim egiteko oztopo nagusia. Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidearekin bildu gara gaur, egoeraren aurrean egiten duten irakurketa jasotzeko. Adi. Tira, kosta legeak Muruetako eremuan itsasertzetik 100 metro baino gutxiagora eraikitzea eragozten zuen, baina aldaketaren ostean 20 metrora murriztu dute babes esparru hori. Zer suposatzen du honek, nola jasotzen duten halako berria? Bueno, guretzako kolpe handia izan da, espero gendun egia esan, baina suposatzen duena oso argia da. Orain arte itsasertzetik 100 metrotara ezin zitekeen eraiki, eta 20 metrotara eraiki daiteke. Honela lortu dutena zer da? Lehen kabitzen ezan Guggenheim museoari oin kabide ematea. Hau da eman duten lehenengo urratsa, ze honekin ondino ez dute amaitu. Oin gelditzen zaiena da lurzoru horreri erabilera aldatzea. Momentu honetan lurzoru horrek erabilera industriala dauka eta eman behar diote erabilera museo bat kokatzeko egokia dena. Orduan, momentu honetan egiten ari direna da, Muruetako hiri antolamenduko plan orokorrean aldaketa hori gauzatzen. Orduen, garrantzitsua da, plan hori jenteak ezagutu dezala eta alegazioak egitera animatu daitezela. Ez, esan ere izaten duzunaren arabera antzeko berri gehiagorekin topatuko gara aurki, eta zentzu horretan Guggenheim Urdaibai Stop plataformatik adierazi duzue, auzitara eramango duzuela azken erabaki hau ere, izan ere kosta lege aldatzeko erabili duten oinarria ez da sendoa orduan, ez? Ez, beraiek aipatzen dutena da, lege hau, 1986an Gernikako arau subsidiarioetara lotuta zegoela, eta hor esaten zala lur hauek urbanoak zirela. Baina ez dugu ahaztu behar, badagola 2004an ondoren egindako deslinde bat, eta ondoren 2010an Audientzia Nazionalean eta 2012an Gorenean sententzia bi eman zirela 2004ko deslinde hau oinarritzat hartuta. Eta oin esaten digute 2004ko lege horrek, deslinde horrek ez duela balio, eta 1986ko lege bat aipatzen dute. Bueno, gu pizka bat atzera gogoaz. Ez dugu ahaztu behar, astillero hau lur horietan kokatuta dagola, 1953an Espainiako gobernuak emandako kontzesio bati esker. Eta kontzesio hori eman zion lur horrek publikoak zirelako. Orden, guk pizkatxo bat atzerago joatea nahi dugu. Eta bestela 2004an Audientzia Nazionalak eta Gorenak onartutako lege hori onartu daitela. Gainera baduzue susmoa azken ebazpena iragarri baino lehenago hartu da zegoela, agian horrexegatik ere ez, agertu daitezken bestelako ebazpenak ere aurretiaz pentsatutako urratsak badira. Guk hau espero gendun, segi esan udan, abuztuaren batean, El Correo aldizkariak publikatu egin eman portadan. Eta gero irailean Bidarte jaunak elkarrizketa bat eman zion El Correo hori, eta elkarrizketa horren harira, berak aipatzen eban, que la servidumbre de los 20 metros ya estaba solucionado. Orduen, naiz eta guk hau azaroaren 21 jaso, eta urriaren 19an sinatutako dokumentu bat dan, irailean eta abuztuan hau publiko egin da. Beraz, norbaitek baino informazio gehiago bazeukan. Horrez gain gogora ekarri duzu ere nola biosfera erreserbaren gune zaurgarrienari buruz gabiltzala hizketan kasu honetan, oraindik jabetu ez denarentzat Eider zer suposatuko luke halako proiektu baten egikaritzeak? Gunirik eta zaurgarriena da. Egia esan, jenteak ezagutzen badago astilleroan non dagoen kokatuta, gure Euskadin daukagun biosfera erreserbaren bihotz-bihotzean dago.
Eta kontutan eduki behar dugu, lehen aipatu dugu moduan, 1993tik hona, ze gaur egun naiz eta Espainiako gobernuak eta aldundiak kontrakoa esan, Muruetako astilleroa lanean ari da. Martxoan irtengo da, Arteaga deitzen da itsasontzi bat, eta aktibo dagoen astillero bat da. Astillero horrek bere garapen osoan, hor kokatu zanetik ona, kalte handia egin dio biosfera erreserbari. Azkenean, hainbat dragatu egin behar izan ditu, berak sortutako itsasontziak ateratzeko, eta 70. hamarkadan egin zuen bat, 80. hamarkadan egin zuen beste bat, 80. egin zuen beste bat, 2003an egin zuen azkena. Eta azken honen ondorioz, Mundakako olatua adibidez galdu egin zen, olatu famatua. Eta egin dituen dragatu guzti hauek, gure biosfera erreserbaren zati bat zikatu egin dute, 4%. Hola aipatzen badugu ematen dago ez dela zenbaki handia, baina 4% 50 futbol zelairi dagokion eremua da. Eta hori bai da esanguratsua. Orduan guk esaten duguna da, naturari hori bueltatu egin behar zaiola. Eta astilleroa hortik doan momentuan ez daukagu zergatik beste eraikin bat kokatu behar. Eta gero ematen dizkiguten zenbakiak izugarriak dira. Esaten digute 140.000 bisitari ekarriko dituztela 3 hilabetetan. Hori ezinezkoa da. Biosfera erreserba izendatu duzanean, horri ipini ziguten helburua izan zen kontserbazioa. Daukagunaren kontserbazioa eta hobekuntza. Momentu honetan ja kaltetutako eremu bat da. Helburu honekin aurrera jarraitzen badugu suntzitu egingo dugu. Eta hori da, guk ez duguna onartuko, daukagunaren suntzipena, zaindu egin behar dugu eta babestu egin behar dugu. Eta gauzak horrela direla, zein dira plataformatik emango dituzuen urrengo urratsak, Eider? Plataforma momentu honetan abokatu batekin lanean ari da, orduan abokatuak esaten digun guztia egingo dugu urratzez urratz, hori argi daukagu. Gure hitzaldiekin jarraituko dugu, ze argi dago herritarrek interesa dutela, abendurako eta urtarrilerako hainbat hitzaldi ditugu, 12 bat, gutxi gora bera, orduan hori interesa dagoenaren seinalea da, herritarrek informatzen jarraituko dugu, ze administrazioak ez du informaziorik ematen, naiz eta kontrakoa esaten diguten, zinadurak batzen jarraituko dugu, mahai informatiboak, materiala salduko dugu, gure materiala saltzea momentu honetan garrantzitsua da, ze abokatu munduan sartzen garenean, ekonomikoki zulo handia suposatzen dago eta ekonomikoki ahalegin handiak egin beharko dira abokatu horiek ordaintzeko. Orduan, finantziazio iturriak garrantzitsuak izango dira. Herritarren laguntza hor daukagu, babesa hor daukagu, eta jarri beharko ditugu finantziazio iturri ezberdinak martxan. Berri emango diogu jendeari, zeuren laguntza beharrezkoa izango da kontu honetan. Eta, guk gurearekin aurrera jarraituko dugu. Alderdi politikoekin batu izan gara azkenengo asteetan, mozioak sartuko ditugu udaletxeetan, alderdi politiko bakoitzak daukan posizionamendua zein den jakiteko, hau kontu garrantzitsua da, ez dugu ahaztu behar hauteskunde batzuk ditugula tejoka, eta hauteskunde horietan herritarrek argi jakin behar dute, beraien boska zertarako erabiliko dan. Ez da hilabete, Zupiria jaunak, Eusko Jaurlaritzaren ordezkariak, esan zigula, herritarrei proiektu honeri buruz galdetu zitzaien 2 aldiz, maiatzeko hauteskundeetan eta uztaileko hauteskundeetan. Hori horrela bada, hauteskunde horrek herri galdeketak izan badira, oraingoan argi eduki nahi dugu, alderdi politiko bakoitzak zertarako erabiliko dagoen gure bozka. Eta plataformak egoki ikusiko leuken momentu batean, alderdi politiko batzuei ez bozkatzea, eskatzea. Horrek proiektu hau babestuko baleu. Politikan EH Baik 2026rako bide horria zehaztu du, estatus politiko berria eta hauteskundeak. EH Baiko 101 kide biltzar nagusian bildu ziren joan den larunbatean Azparnen 2026ra bitarteko bide horria marrazteko helburuarekin. Ipar Euskal Herriaren instituzio bilakaera bultzatzea jarri zuten lehentasun gisa eta ondoko urteetan izango diren hauteskundeetarako irizpideak ere finkatu zituzten. Eztabaida aberatsak izan direla eta gai guztia gehiengo zabal batekin bozkatuak izan zirela adierazi zuen Matilde Jari bozeramaileak biltzararen bukaeran.
Gure Eskuk urteroko batzar nagusia egin zuen joan den larun batean Gasteizen eta 2 urteko plan bat aurkeztu du. Herriz herri maila nazionalean eta nazioartean mobilizazioak egitea. Datorren faserako ekintza plan bat prestatu dugu. Herritarrak ahaldundu eta erabakitzeko eskubidearen bidean eraginkorrak izan gaitezen. 2 urtetan zehar ariko gara lanean. Bote ezberdinetan emango diren ekimenen bidez. Hala herritarrak batu, sinergiak sortu eta euskal ametsaren bidea jarraituko dugu. Munduan gure herria nazioa dela aldarrikatuko dugu. Erabakitzeko eskubidea nahi eta behar dugula, eta prozesu demokratikoen bidez erabaki nahi dugula. Honetan guztia lanean aritzeko gure Eskuk beharrezkoa du herria, herritarrak, baina noski baita zuzendaritza ere. Aurten hainbat aldaketa izan ditugu. Berriztasuna eta freskotasuna ekarriko dizkiguten aldaketak izango dira. Eta jarraian, eta hemen atzean ikusten dituzuenak dira hain zuzen ere zuzendaritza kontseilu berria osatuko dutenak. Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei begira, Unai Urruzuno EH Bilduko legebiltzarkidearen esanetan, ziklo politiko berria aldaketa politiko batekin eta eraberritze sakonarekin etorri behar da. Ambiziorik gabeko gobernu baten aurrean gaude, bulkada nahikorik ez duen gobernu baten aurrean gaude, eta azken batean zero batura eskaintzen duen gobernu baten aurrean gaude. Ziklo politiko berri hori etorriko baldin bada, etorri behar da aldaketa politiko batekin eta etorri behar da erregenerazio politiko sakon batetik. Leihoak zabaltzeko ordua da, aire berriari, aire freskoari ateak zabaltzeko garaia da, eta esan bezala herri honetako politika publikoak dagokion zentzuan, dagokion norabidean kokatzeko garaia da. Beste aldetik, hauteskundei jarraiki, Inigo Urkullu lehendakariak karguan ez duela errepikatuko jakin zenetik, agerraldi publikoren bat egiten duen bakoitzeko, galdetzen diote noiz deituko dituen hauteskundeak, baina ez dago erantzunik oraingoz. Astelehen honetan adierazi duenez, benetan ez daki noiz egingo diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak. Halaber, lehendakariak uste du alderdi politikoek lehendakari gaiak aukeratzeko barne prozesuak abiatu izan baituzte ere horrek ez duela esan nahi agintaldia agortuta edo amortizatuta dagoela. Hego Euskal Herrian lan merkatua jarduera ekonomikoaren motelaldiari eusten ari zaio. Langabeen kopuruak bera egin du berriz ere, urrian baino 1.313 langabe gutxiago daude. Sindikatu nagusiek ontzat hartu dute Euskal Autonomia Erkidegoko langabeziaren jaitsiera, baina gazteen prekarietatea deitoratu dute. Aiara Deurreta. Azaroan, 1.313 langabe gutxiago zeuden Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan izen eman da Espainiako Lan eta Gizarte Ekonomia Ministerioak eta Jaurlaritzako Lan eta Enplegu Sailak emandako datuen arabera. Jaitsiera hori hala ere, ez dator bat, urrian erregistratu zen 3.614ko igoerarekin. Eta urteko bilakerari dagokionez, 3.891 langabe gutxiago dago hegoaldean, eta guztira, 128.312 langabe dira. Bizkaiko golkoko antxoa, 30 urtekoa baino txikiagoa da. Asti zentro teknologikoko adituek ikusi dute Europako antxoaren ale helduen batez besteko neurria eta pisua nabarmen txikitu direla eta aleak txikiagoak izateaz gain forma leherdenagoa hartzen dutela.
Azkenean bai, fortuna handien gaineko elkartasun zerga aplikatu egingo da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Elkarrekin Podemosek, EAJarekin eta PSE-rekin akordioa lortu ostean. Langileen aferetara buelta, Michelinek errelebo kontratuen eta adostutako kaleratzen bidez txikituko du Gasteizko lantaldea. Michelineko zuzendaritzan eta enpresan ordezkaritza duten sindikatuak datorren asteartean bilduko dira berriro eta orduan ikusiko da neurriei buruzko negoziazioa hasiko den ala gatazka pizten den. Gasteizko Michelingo zuzendaritzak lau irtenbide proposatu ditu 2024an kaleratuko dituzten 150 langileentzat. Lantegian bertan beste postu batera mugitzea, borondatezko mugikortasun geografikoa, 1972 arte jaiotako langileen errelebo kontratuak eta borondatezko irteerak. Non lan egindako urte bakoitzeko 33 egun ordainduko zaien, 18 hilabeteko soldata edo 78.000 euro gehienez. Langileek urtarrilaren 7 arte eukiko dute borondatezko bajak edo borondatezko lantegi aldaketa aurkezteko. Lab sindikatuaren arabera, goiz da honi buruzko balorazioa egiteko. Izan ere, adierazi dute datuak falta zaizkiela soberan dauden 150 langileen zifra nondik atera den jakiteko. Ez dakigu zenbat jende soberan dagoen, ze enpresak esaten duen da 150, baina guk ez daukagu argi, ez digutelako eman datorik, ez digu esan non, ez digu esan ze tailerretan, ez digu esan zenbat galduko duen datorren urtean, ze azkenean zuk badakizu zenbat salduko duzun edo zenbat espero duzun saltzea, baina ez digu eman memoria bat, esaten du datoak hor esateatik, baina ez digu eman zehatzik eskatzen ditugun datoak, orduan gu labek dato guztiak eduki arte ez dugu honetan sartuko. Era berean, enpresak adierazi du ez duela langilerik kaleratuko produkzio arrazoiengatik datorren 6 hilabetetan. Orain, enpresa batzordeak erabaki behar du neurri hauek onartzen dituen edo ez, abenduaren 5 bilerarako. Kiroletara goaz, Jon Hernandez kirol kazetariak emango dizkigu eguneko kirolen albisteak. Tira, hasteko futbolari helduko diogun. Konta iguzu, Jon, zer eman dute euskal taldek azken partidetan? Bai, hori da. Alabesek puntu oso garrantzitsua lortu zuen atzo Sonmo zelaian, Mallorcan esen denboraldiko norgehiagoka entretenigarriena, baina azken finean Gasteizeko taldeak oso puntu baliogarria lortu zuen. Alabesek ondo ekin zion, neurketari, Arabako taldea baloiaren jabe egin zen, baina koste egin zitzaion abagune argiak sortzea. Bigarren zatiak lehenengoaren antzeko gidoia izan zuen, erritmoa bizikoa eta gol aukera gutxikoa izan zen. Azkenean utz eta puntu horrekin sailkapenean Alabesek 13garrena da 16 punturekin. Beste alde batetik larun batean jokatutako partiduetan azpimarratu behar da Euskal Derbia, Iruñan, Osasuna eta Errealaren aurka. Kasu honetan ere berdinketa eman zen bat eta bat. Jago Barrasateren jokalariek aurrea hartu zuten markagailuan, Moi Gomezek bigarren minutuan egindako golari esker. Ante Budimirrek pasea eman zion taldekideari eta honek Remiroren atean sartu zuen baloia. Ondoren, Umar Sadik izan zen protagonista, 27. minutuan gola egiteko aukera bikaina izan baitzuen, baina ez zuen errematean asmatu. 41. berriz Realeko jokalariak ez zuen utzik egin.
jokaldi pertsonala egin eta gol ikusgarria sartu urrutitik egindako erremate batean. Horrez gero puntu bana eta postasun handiagoa Osasuna Errealarentzat baino. Eta azkenik Atletikek oso garaipen erosoa lortu zuen Rayo Vallecanoren aurka San Mamesen 4-0. Nico Williamsen kontratoa luzapena ospatu zuen gol ikaragarri batekin. Bere anaia Iñaki ere gola sartu zuen eta Guruzeta eta Patxa Espino bere atean besteak egin zituzten. Emaitza honekin bilbotarrak 5. dira sailkapenean, Erreala eta Betisen aurretik. Hala izanik, bestaldetik pilotan 4 egunen bueltan txapelketako 2 partida jokatu beharrak ez die bat ere freskotasunik kendu sasoiko diren Elordi Rezustari eta binakako txapelketako liderrak dira emaitzez eta jokoz, 2. puntua lehenengoa bezain erraz eskuratuta. Zer da hemen nabarmentzeko, Aion? Bai, esan duzu moduan, Aitor Elordik eta Beñat Rezustak 2. garaipena bereganatu zuten binako txapelketan atzo Maiabian, 2. jardunaldian. Elordik etxean jokatu zuen eta Bergarakoarekin favorito nagusienak dira. Atzo, Joseba Eskurdiari eta Xabier Tolosari 22 eta 11 irabazi zuten sailkapeneko liderrak dira Elordi eta Resusta. Beste neurketetan, Peio Etxeberriak eta Jose Javier Zabaletak estrainako puntua bereganatu zuten Daniel Elezkano eta Julen Martija, 9 eta 22 mendean hartostean. Eta Jaka eta Mari Eskurrena 2. bikoteak 2-2 partida irabazi dituzte binako txapelketan, 2. jardunaldiko norgehiagokan mendean hartu ostean Peña 2. eta Albizu 22 eta 21. Aldiz, snowboardean Lukas Egibarrek brontzezko domina berreskuratu du munduko kopako lehen proban, ezta? Bai, azenorako hasiera, bikain hasi du denboraldia Lukas Egibarrek iaz amaitu zuen modu berean. Bask timeko kirolari munduko zirkuitoko irristalari handienetako bat da berriz ere. Iaz denboraldian zehar erakutsitako erregulartasuna harrigarria izan zen eta munduko kopako sailkapen nagusiko 2. postua eskuratu zuen. Bada aurten ere iazko bide beretik hasi du bere ibilbidea. Les Des Alpetako finalean, azken urteetan sailkapenetako posturik onenak eskuratzen ari diren kirolari handiak borrokatu ziren, Elliot Grondin, Alessandro Amerl, Kal Koblet eta Lukas Egibar. Eta Gipuzkoarrak aurre hartu zuen ataka ireki denean, baina ondoren 3. postua erori zen eta bertan jarraitu zuen azkeneraino. Urrea Gronden Kanadarrak irabazi zuen, Zilarra Amerel Austriarrak eta brontxea gure Egibarrek. Bertsolaritzan beste behin ere Julio Soto izan da Nafarroako bertsolari txapelketako garaie. 6. aldia du lehen postua eskuratzen eta 1058,5 punturekin irabazi du oraingoan. 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketako txapelduna Julio Soto Eskurdia! Sinetxi nahi dut gizakiarengan, naiz motiborik ez dugun ematen. Nik esperantza dut egunen baten, justizia hasiko dela egan. Justizia hasiko dela egan, nik esperantza dut egunen baten. Naiz motiborik ez dugun ematen, sinetxi nahi dut gizakiarengan. Oilegez, Euskal Kulturaren plaza nagusia izango da Durangoko azoka. Egunotan 58. aldiari itxura ematen ari dira landako gunean eta gainontzeko egoitzetan etzi abenduaren 6an ateak ireki ahal izateko. Atzera kontaketa martxan da, Durangoko azoka kateak zabalduko dizkio abenduaren 6tik 10 58. edizioari. Antolatzaileek sormenaren estanda eta euskal kulturaren bilgunea izango dela adierazi dute.
Guztira 275 ekitalirekin gozatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Bi ezaugarri garrantzitsu nabarmendu ditut Beñat Gaztelurrutiak, anitza eta gaztea izango dela azoka azpimarratuz. Aurtengo azoka mamitsua izango da. Aktuala. Bogan dauden joerak jasoko dituena. Ezaugarri bi nabarmendu gura genituzke. Anitza eta gaztea. Anitza eta gaztea. Guztira 275 ekitaldirekin gozatzeko aukera izango dute Durangoko azokako bisitariek. Egitaraua beteta daukagu. Gazteek egindako sorkuntza eta pentsatutako jarduerengatik aurten bere biziko presentzia izango dute hainbat ekitalditan. Hain zuzen da abenduaren 8 haiei eskainiko zaie Gazte Estandaren 2. edizioarekin. Horrela ba, abenduaren 6tik 10 Durangora etortzeko dei berezia egin gura diegu herritarrei. Etor zaitezte euskal kulturari bultzada ematera. Aurtengo gustari dagokionez 950 nobedade erakutsiko dira, liburuak, aldizkariak, diskoak eta beste hainbat ekoizpen berri 257 erakusmaitan. Esne beltza, ibilbedi, belako eta sutagar izango dira 40 minuturrok jaialdian. Otsailaren 24an egingo dute oihuka astinduz orratzak lelopean. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Esan ezin taldearen oraindik abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte. Auskortasunak hartu ninduela, denbora gehiegi zen, eta dena ez ezaguna zen. Abenduaren 6tik 10 zatoz Euskaldendara. 27. Euskal Herriko artisautzaren azokara. Urtero bezala, euskal produktu bikainak aurkituko ditugu Durangoko merkatu plazan. Goza ezazu gure artisautza